Arratsaldeon! Zer gertatzen zaizue? Ez alduzu nahikoa bazkaldu? Bai! Ez dirudi Txiribiton. Zer moduz zaudete? Ondo! Motel. Zer gertatzen zaie? Badirudi ja... Ara bestia! Hau ere, aula edo, zer gertatzen zai, Mirri? Tristean etorre! Zer gertatzen zaik, Mirri? Triste eta sami! Bueno, esplikatuko... Nahi gabeturik! Atxekabea hundiz bihotzean! Guzti hori ondo da, baina zergatik, Mirri? Ezagutzen alduzue argazki hau! Noski, Txirri, Mirri eta Txiribiton gara, guiruro gara? Haurtxo batek? Bai. Gutun bat bidalizidak? Kontxo. Eta goldakiz nola dioen? Zer dio, Mirri? Oso petral eta itxusi agertzen garela. Petral eta itxusi garela? Bai, batere grazidik ez daukagula. Mirri eta Txiribiton gauza bat ari zait bururatzen. Gaur haurtxoak ere ez gaituzte hoi duten bezala ozenkita gogoz onartu. Eta orain haurtxo batek hori esaten dizula eta ez zote da gutaz aspertu direla haurtxoak, Mirri eta Txiribiton. Gutaz aspertuta? Bai, agien ez diegula grazi gehiago egiten? Bai. Zergatik izan daiteke hori? Ez dakit Mirri, ez zait bururatzen. Zergatik izan daiteke, Txiribiton? Neri bai, tipo kanpo larrosa honen gatik. Mirri, meserez, nire gatik nola izango da. Aurrak itaz aspertuta zeudek. Nigatik? Bai, apegin txuri hori. Ni naiz graziosua eta jakintsua. Graziosua! Hori bai dela graziosua, Txirri graziosua dela esatea. Hori graziosua. Tira. Eta zer egingo dugu? Hortan ari naiz pentsatzen, atera bide bat eman bihor diogu. Badakit. Zer? Ara, entzun. Hori bidaliriken haurtxo horri, beste argazki bat bidaliko diogu, baina hau ere, baino bikainagoa, ederragoa. Beste argazki bat! Beste argazki bat atera dezakegu, dotore eta... Politxa, ederra, jatorra! Ondo iruditzen zait, Txiribiton? Bai, neronek egingo dut argazkia. I argazkilari? Bai, jauna, argazkalari trebea. Tira. Bai, jauna, itxo izazuen pitxin batez. Txiribiton, izte uste, Mirri argazkilari trebea eta bikaina dela? Ez algaitu agian... Hala! Kontxo. Trastea bintzat itxurosoa da, Oso itxurosoa. Tira, atera iguk argazkia, Mirri, Jarri posean. Nire aurrean ez adi, jarri, Txiribiton. Aruntzeo! Noro? Pixka, bestela potoloa ez dakabitzen. Noski, baina hau ez da dila perfilean sartu bestela ez dakabituko. Itxoin pixka! Bai. Txoin? Honela ondo gaude? Tira, Mirria, fusilatuko gaituko lagarraitu ezkero? Baina! Geldi egon. Txoin! Aizak, Mirri! Mirri, baina gauzatxo bat esan behar diat. I hor gelditzen baiz nola aterako aiz. Gu bakarrik, Txiribiton eta ni bakarrik aterako gaituk eta hi ez? Dara xeok pentsatuta! Bai, magina automatikoa duka. Automatikoa dela hori? Bai! Txiribiton... Itxon! Beno. Egin dezagun konfidantza Mirrigan, Tuz, txoria txikia! Txoritxoa, bai! Txori txikia! Ea, irri marren! Mirri, ire makinaren automatikotasun hori... Eta... Hauntzaren gaberdiko ez dula... Ez dula iketzukako nahi, Ez, baina automatikotasunik ere ez. Bau, estatu batetako nasak egindik, Bai. Bai. Txoin pixka bat... Nasak edo nahastu egin diren agian... Ea, berriz. Berriz, nik uste ez dio gara, zehari eman. Mila esker, Txiribiton. Jarri ondo. Bai. Ona begira, Bai.
Txoria, txoria! Txoria, txoria! Txoria! Atarrazkar, atarrazkar! Esker, txoria! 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 Egin grifar! Txoria! Txuritan egin grifar! Posestia durerte! Ba, mirri... Atzeria, txopizio. Behiratuko. Ara, honen azere izango dago zen denda batetara, eta han argitzera... Nola denda batera, kontxo, txopizio. Txiribito, nik uste duk hemen... Eman dezaiogun beste oportunitate. Ea, Itxoin pixka bat, ea, Harina hautia prestatzen, bai, Ea, bitartean pose eroso bat. Itxoin! Tira, mirri... Itxoin ez dakit. Ze haria izbarneko tripa konpontzen ala zer? Baina, uste diat, zera badaki dela zer gertatu zaidan. Zer gertatu zaio? Ba, hemen nunbait. Oainik Zer? uste dut garbi asko. Zer? Itxoin, botoi bati ez dio dara eman, Botoi bati ez Bai, botoi, oaitxe emango diot, itxoin pixka bat. Ea, man. Hemen dago. Ya está, listo. Mirri, baina zer gertatu? Mirri izango da! Kantatuko dugu ba, guzti hau gertatuta, zeinen ederkin agabiltzen zuekin batera hemen. Zeinen ederkin abilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion zuen. Eskua eman den bailen, plazerra baitut sentitzen, zu eta biok elkartzen, poza handia da zabaltzen. Eskua eman den bailen, plazerra baitut sentitzen, zu eta biok elkartzen, poza handia da zabaltzen. Zeinen ederkin abilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion txuen. Zeinen ederkin abilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion txuen. Hartu atseginez, botatzean beldurrik ez, egotez eta izatez, horrela nekatu ezetz. Arnasa hartu atseginez, botatzean beldurrik ez, egotez eta izatez, horrela nekatu ezetz. Zeinen ederkin abilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion txuen. Zeinen ederkin abilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion txuen. Hau maravilla. Borobil perfektoa. Naturaren miraria. Sagar ala ez sagar. Hor dago koxka. Ba, aldakizue zer den? Nola, nola? Sagarra. Bai. Haizue, ze iruditzen zaizue hemen ditugun sagar haue guztiak
sagardo bihurtzen baditugu. Bai? Nahi duzue bai ala ez? Ederki ba. Zuek orduan xaskia ondo zaindu, eta ni arduratuko naiz beste guztiaz. Ados? Bai. Baina sagarrak ondo zaindu, Etza zue utzi, inor urbildu dadin, ados? Bira ba. Inorrez, Gero arte. Hemen apuntatu ditut behar diren guztiak. Baserria, tolarea, kupela, noski, eta zer? Sagarrak! Eta sagarrak hemen baditugunez. Zer gertatu da sagarrekin? Baina, alaxe zaitzaldu zuen negozioa, Alperrontzialenak. Tira, orain sagar gehiagoren bila joan berko dut. Berala etorriko nahi. Aurkitu aldituzue sagarrak? Ondo da. Ba, orduan, dana hemen daukat, baina kupela handiagoa beharko dut. Ba, noa, beste baten bila. Orain ondo zaindu sagarrak, ados? Ez da dila inortxo ere inguratu. Konforme? Zuek ere nahi duzue sagarrik? Bai, lasai, denontzako badagotan. Neri hori, bas asola, txiribiton. Balatu, epa! Iupi! Ibago! Kakazarra! Zer gertatu da hemen? Holaxe zeitzaldu zuen negozioa? Nire negozioa burutu egin duzue, porrot egin duzue. Porrot eta purrut! Txirri! Motel ikusten haute,
Lur jota, galduta, xukurik gabe, sagartuta. Horixe dut, Txiribiton, Musikak animala itzen dik, Gainera, abesti ezin aproposagoa bururatzen ari zaidak. Txirriri bereziki eskenia. Bai? Ze kantu, txori errezinula? Txori errezinula ez, matele ez. Sagarraren abestia, Sagarra! Sagarrari ozka egin, mokadua gras, gras, gras. Kateko ordu txarrik, ez baitauka apenas. Urte osoan zehar, goize guerdi edo arrat, ondo gozatu hau baztarra. Sagarra! Egosita erreta, berdin dio gordina, eta hortzak zorrozteko, aragia fin-fina, zukua zurrupatu, hau gustu atsegina, fruten artean bera da izarra. Sagarra! Oso urrutik gabe, bada sagar klasea, errezil palazio eta txurten luzea, kanpando jatxalaka, mandaburu ezea, ikusten duzu ez da bakarra. Sagarra! Sagarrondotik hartu, ondo igurtzi aurrena, bere azalarekin, jatea da onena, ozka egin utzi arte, agerian txurtena, neska mutillo jan barra barra. Sagarra! Hilenteiek arkuaz, gezia botatzean, rebeta abila, jozuen bihotzean, zuk ere zutxik egin, fruta aukeratzean, dudarik gabe izan azkarra. Sagarra! Txiribiton, ondo? Zerbait falta zaik, Marqués de Potolón! Pelas, Marqués de la Pedoguet. Aizak, Txiribiton, aizak. Ganorazko zerbait egingo duk segituan,
arpaiorra pasa behar duk arratsalde osoa, Bai, zer. Ganora ala arpaiorra. Txiribitontzi, alperrontzi, txiribitontzi, alperrontzi, txiribitontzi, alperrontzi, txiribitontzi, alperrontzi. Ixo, mirri. Aizak txiribiton, begira, bere ala mugitu hortik, edo bestela taldetik desterratatutak eratuko aiz. Hemendik aurrera, biok izango gaituk, duo dinamiko izango gaituk, txirri eta mirri, egin gurekin, irri. Horixe, hor konpon, txiribiton, hor konpon, txiribiton, hor konpon, txiribiton, hor konpon, txiribiton. Gainera ez diago bateren abarituko ire falta, Total, ez duk ezer raportatzen, deus egiten ez dakik, Ojo, Korroskak eta puzkerra botatzen, maixua galanta duk, Aizak mirri, pasatu egin aiz, Pasatu egin aiz. Begira ze lortu duan. Txiribiton gabe geratu gaituk? Berdin ziok. Toki gehiago izango diagut geltokian, eta janaria sobratu ingo zaiguk aurrerantzean. Aiza, kamarada, postaria bihurtu ala aiz? Txiribiton, espres. Beti, txapuzak egiteko prest. Nola esan duk? Pakete hau, geltokiko edozein puntutara eramateko gauza izela, 10 segundutan. 10 segundutan. Aizak mirri, txiribitonek aukera bat merezidik. Begira, txiribiton, ondo zegok. 10 segundu emango dizkiagu, opari hau, pakete hau, hemendik banku hartaraino eramateko. 10 segundu bakarrik, Impiusiblea. Hortik ipurdi altxatzeko bakarrik, minutua behardik. Ea. 10 segundu nahi badituk. Zuek ere gurekin batera kontatu, Horita, kontatu dino batera. Ba! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Hamar! Kopilas eta matelas. Txiripa espres. Tira, ez. Erronka handiagotu egin behar dugu. Ea, txiribiton. 10 segundu emango ditzigeagu, 10 segundu, baina pakete hori eraman beharko duk. Dagoen lekutik oneraino. Banku ontaraino. 10 segundutan, ados? Kontatu deno! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Eta hamar! Aleluia! Miraria! Sanchiriton eta Froilán de todos los santos! Amén! Oraindik zailago egingo diagu. Zailago egingo du. Bea, txiribiton, 10 segundutan opari hau eraman behar duk
ez hemen ez, hemen. Bigarren errenkan dagoen aulki hortaraino. Entzun, hortaraino, ez beste batetaraino ez, hortaraino. Bigarren errenkaraino emango duk 10 segundutan. Baina nik ez diatire muturra biztaz galdu nahi. Ire ondoan egongo gaitu. Hori da. Eta begira, begirik kendu gabe. Hori da. Txiribiton, ari da, utzi pipipita popo, ari da, bizkor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Txiribiton, hau dukau marabila. Wow, edo irutxur egin diguk, edo sekulako eskapistaiz. Txiribitxan! Artxila murtxila! Kompainio, berriz ere fitxatuta dago taldean. Berriz ere betiko hirukotea izaten jarraituko dugu. Hori, txirri, mirri, eta txiribiton kampeon! Kontxo. Horein konturatzen naiz guztiaz. Estafa galanta entziutek txiribiton darrek, Trampa! Txiribiton Express! Gu beti ipurdiak berotzeko prest! Hori egia da, sopak izuen. Guk, Amona Martxelonen baratzan pasatzen dugu. Ederto! Hemen baino hobeto! Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean. Txorten pipita dun luzea, berdeska edo gorria, Min edo minik gabea, nola du honek izena. horixe bai, horixe bai, horixe bai. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zube
bere tartean, berdeetan berde berdea, osto txupatxa da txua. Intzaladetan amandrea, nola du honek izena. Horixe bai, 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 horixe bai, horixe bai. Amon amar txelonen baratzan, barazitxoen peskizan, jolasten gara asmatillotan, baina zubere artean, gaixoa ez du berkulua, zuri hori more lorea. Sustrai potolo mamitxua, nola du honek izena. Horixe bai, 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 horixe bai, horixe bai. Amon amar txelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmatillotan, baina zubere artean, txuri berdeen taldekoa, buruz berako tantaia. Zineta luxea lepoa, nola du honek izena. Horixe bai, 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 horixe bai, horixe bai. Amon amar txelonen baratzan, barazitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean, geruzak osatuta jantzi, burua osatzeraino. Negarera giten nagusi, nola du honek izena. Horixe bai, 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 horixe bai, horixe bai. Amon amar txelonen baratzan, barazitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean. Amon amar txelonen baratzan, barazitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean. Txalmagoaren imintzioak egiten. Aixak txiribiton, nondik atera duk laguntzaile moñoño hori? Jaupelas nola jartzen ari den programa hau, Sexy show emateik, Io sono Cicciolina, la ragazza più fina. Txiribiton, mesez, baina. Ikistakik eta magia egiten. La grandizione di pasticcio. Badakiko zer egin nahi duen, pastel txiki hori handitu egin nahi du magiaz. Txiribiton, ikistakik magiarik egiten. Nik bai ordea. Nik bai, bihazuzue. Konzentrazioa. Bat, bi eta hiru. Pasticcio, desaparicio. Oh, il pasticcio è urciato, il pasticcio è scacciuflato.
cojunato! El paturrando cojunato. Txiribiton, baina mentxez, babolio. Baina magia egiteko. Ez du persona naturala izan behar. Txan eta ero horietako bat izan behar zauk. Sorginduta egon behar zauk, sorginduta. Ikestu balio. Ze magia egin ze magia. Baina, honek uste du benetan magia dezakela, Bai, ikusten diat, ire magia. Disapparizione! La tavola è scomparito! Caputo! Eno fio. Fiatzeko alda, txiribiton? Bai? Eno fio. Baldaki beste zerbait egiten. Bai? Ea. Zakia ba, Vedere o non vedere? È lì la questione! Bai, ni pelotatxo. Bai. Disapparizione! Ze uste duzu, bai? Benetako magia egiten duela txiribitonek? Ez dakit pa, Eno. Bai, ala ez! Ea, txiribiton, seguro, pelotatxoak hauan sartu dituala. Ea gutxi. Hor, eguerdiko albondiga daukak, hor barruan. Baina pilotarik ez, Ea ipurdian sartu duen, Ez da joat eratzen. Ea, zerbait gehiagoen, bai. Ikusi beharra daukat ondo, Zuek ere, begi zorrot zailarri, Ea, zer egiten duen. Ea, bai. Agurto. Txiribiton? Baldaki gauza bat. Ire magia hori kutsakorra duk. Kutsatu egin nau magia horrek, kutsatu egin nau. Uste diat nero ni ere mago bihurtu naizela. Eta magia txiki bat egingo diat. Ez diat horren beharrik. Ni mago potenteagoan hauk. Mirri Copperfield. Bai, kusiko du. Alduk, magia pixka bat egin. Bai, egingo izo magia pixka bat. Nire numeroa Cirde Zart Travesti Show. Bai, emakumezkoa gizon bihurtu. Kasu honetan gizona beto. Bai, osakidetza baino merkeagoa eta zirugiari gabe. Ikusiko du. Baina, ire laguntzailearen beharra diat. Hemen zago, informe. Ondo konzentratu denok. Eta esan ditzagun denok batera, txalmaguaren euskalitz magikoak. 1, 2 eta 3, artxila, murtxila. Nork esan du papilla? Papilla eginda utziko dut, nik dakidan bat. Oraintxe gainera. Artxila, murtxila. Esandakoa emakumezkoa, gizon bihurtuta. Nor da laguntzaile hau? Txitxolina, ragatza fina? Eta nire magia ez da bena maitu. Orain, txiribiton, xagusar bihurtuko dut. Eta txirri,
Xagusar horrek jateko moduko txitxarea. Baina itxoin. Hortarako ziri magiko berezia behar baitut. Ziri magiko haundi xamarra. Artxila murtila! Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut, Baita duke. danborra nik jotzen dut. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut, Baita duke. bibolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut, Baita duke. trompeta nik jotzen dut. Rapapa, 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 rapapa. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz. Ondo jotzen dut, Baita duke. saxofoia nik jotzen dut. Hau kakanastea, txiribiton. Ze eman dio kaskaltzeko txikita joni? Tortilla otartekoa, baina ez dute zer ulertzen. Txiribiton, zenbat arrautza jarri dizkio tortillari? Dozena erdia hasta kirtena. Oso zorien aldik. Mirri, oinolokaren agitari utziko diok eta esango du behingoatik tajuzko zerbait, favorez. Mai! Xo. Hau ekatonbea. Txiribiton, baina, zapaburu honek egaztien zorria harrapatu di! Kukuruku! Kukuruku!
kekatombe, hau, baina tira. Honelako panoramarekin, zera, lolokeriak egiten hasi garenez, honena, kantua propos bat kantatzea izango da, begira, 1, 2 eta 3 txito. Irutxito txiki oiotegitik, jolasera omen doaz basora, eta basoan, gaua heldu zaie oarkabean, eta basoan, gaua heldu zaie oarkabean. Irutxiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Hiru izan eta, biditugula geratzen direnak. Hiru izan eta, biditugula geratzen direnak. Irutxiten artean erdikoak, puskatu duela bere mokoa. Bi izan eta, txita bakarra geratzen zaigula. Bi izan eta, txita bakarra geratzen zaigula. Irutxiten artean handiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta, txita guztia galdu ditugula. Bat izan eta, txita guztia galdu ditugula. Irutxita oien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Irutxita oien ama oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oiloa, azeriak handiola lepoa. Kaixo? Zer txirri, gimnasia egiten, Oso nadu forman egoteko. Ez zazue farrik egin Mirta Txiribiton, hau gauza serioa da. Ez alduzu niri buruz ezer irakurri gaur egunkarian? Asi jartzen dik, Korte zubin badagoela kanpola rosa txapelketa eta ia isela favoritoa. Berri hau? Arixen? Ostun txapelketa dagoela, eta txirri dela Euskal Herriaren izenean dijoan, Baina, ikestagik josten ere inundik erez gainera. Egon adi hortan, Mirri, urte asko pasadizkiat ikasten, josintza ikasten, eta orain, Paristik deitu naute, gonbidatua nire modeloak arera kutsi ditzadan. Txirito! Modeloak! Josi! Horixe! Hau Josi behar duk, eta horrela ikasiko duk isilik egoten. Isilik egoten?
Zuek bai, zuek bio geldituko zarete aho zabalik, nire modeloak ikusten hasten zaretenean. Txirruska! Kaixo, Mirri eta Txirribiton, aspaldikoak. Kaixo, Txirruska, xiliraina zauden. Zuek ere oso dotore zaudete. Zu, Txiribiton, musu txiki batengatik erortze, nabaitzen da. Neskek ez diatela niri hainbat musu ematen xoso moso joalakoa. Orduan, ez dizut emango? Eman. Aizue, zer iruditzen zaizue nire modeloa? Ez alda polita? Bai oso soineko polita, eta espikoa ere oso polita. Egia, aldametan eta txekean jolasteko balio du. Neuk ere jolastuko nuke zurekin gustora, Txirruska. Baina, aixo, hau ez zuen txirrik egingo, ez da? Bai. Beno, beste bat probatzea noa. Ezinezkoa dut, baina txirri babu horren botoi bat josten ere ezekik eta? Mirri, Txiribiton, presta zaitezte nire bigarren modeloa ikusteko. Hori du piura, txirri! Aixak, oraindik ez ditu ginauteriak iritsi, Hau ez da jauteritako mozurro bat. Hau euskal moda da, Mirri eta Txiribiton. Txirriren moda, zero akats! Ikere badakiela hau egiten, Txiribiton. Hau artea da, artea. Mirri, mesedez! Baina zer egin didazue, nire jantzia izorratu didazue, kontxo! Lasai, txirri, eskin batean trapuxar bat bestirik izuen. Bai, baina oso polita hauen! Bai, eta seguru, beste modeloren bat badu bala, hor non baite. Tira, orain ikusiko duzue Txirruskaren urrengo soinekoa ze polita den. Da jantzia. Ez zaizue gustatzen nire modeloa? Begira, Txirruska, zure dozen gauzarekin prezioso zaude. Baina gizan da, txirriren modelo honek arroz plejitua ematen du. Kontxuk ere, baina eski. Oso idoia bikaina, Txiribiton. Txirri tomate ematen du, eta zuk arroz plejitua. Bion artean amaiketako gozoa. Aize, Mirri eta Txiribiton, modelo hau pentsatzea niri asko kostazait, Pentsatzen izaiz jostuna ala filosofoa. Pentsatzeko ez zeok indar askoren beharrik. Zuek farra egintzazue, baina modelo hauek ez ditu edonork egiten. Errazoi. Ibisaleko tontola piko batekin biarrizkik. Aizue! Txirriri horrela parra egitea ez dago batere ondo. Eta ez dut zuekin gehiago hitz egin nahi. Agur! Stop! Zuek nora zuazte orain. Badakizue, Parisa? Zue bio bagarri Parisa, ni pentsak guere bagoaz. Zergatik, nik ez duet zuen beharrik ezertarako, nahikoa gara gu biok. Nik jostuna eta Txirruska modeloa. Gu asko ese modelo beagoa gaituk. Ez. Ai! Ez! Bai! Egia esan, Mirri eta Txiribiton, arrazoi duzue egian.
lastima da, zuek bezalako personal lirain eta zoragarriak Parisen ez erakustea. Hango jendeak erabat biluratuta utziko dituzue. Eta gainera baditut modelo pare bat, zuentzako egokiak izango direnak. Zoazte txirruskarekin probalekura. Ui, txirruskarekin probalekura! Azen nolako eskarmentua hartu behar duten bi alproja hauek. Se txirri, haxe modelo parea? Bai, mirrita txiribiton. Ez dakit nola enaizten lehenago zuekin gogoratu. Zuek bai dituzuela gorputz liraina, gorputz ederrak. Munduko guapuenak! Munduko guapoenak izateko zerbait falta zaizue. Nik ere ala uste dut, zerbait falta zaiela. Xe, falta zaigu, ba? Ba, txanoak. Eta orain? Parisa! Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak, Adanen gandik artean. Paradisuko atean, abere denak batean. Ea orain kukurruku, zuk izena nola duzu. Esango dizut bere alaxe, oiarra esan didazu. Ondo dago kukurruku, zuk izena horrela duzu. Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak, Adanen gandik artean. Paradisuko artean, abere denak batean. Nola da berri zurea, kurrinka nerea. Esango diot berre alaxe, nerea jauna urdea. Ondo dago jaun urdea, horrelaxe da zurea. Paradisuko artean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak, Adanen gandik artean. Paradisuko artean, abere denak batean. Eta zulepo gizena, nola da zure izena. Esango diot bere alaxe, neri esan dizuezena. Ondo da lepo gizena, horrela da zure izena. Paradisuko artean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak, Adanen gandik artean. Paradisuko artean, abere denak batean. Esneta dardun gurea, nola duzuzuk zeurea. Esango diot bere alaxe, begia da jauna nerea. Esneta dardun gurea, horrela duzu zeurea. Paradisuko artean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak,
ze mukitzu, ea zuk baote dakizun. Neri, oi, jauna, astu egin markatu. Ondo dago jaun mukitzu, astoa zara gaurtik zu. Paradizuko artean, abere denak batean, boziz ebiltzan beren izenak, Adanen gandik artean. Paradizuko artean, abere denak batean. Mirta Txiribiton, alprojak, alderantziz jantzizarete. Badakike, Txiribiton eta biok oso postmodernoa gaitu, eta porte! Tira, aldatu jakak oraintxe bertan, aldatu. Mirri eta Txiribiton. Geldi egon! Ernest, atozpea ona. Gaur munduko saririk garrantzitsuena jaso behar dugu, ulertzen? Bai horixe, indurain saria. Gaurko sariak euskal kantari baten omenez egindako saria da. Basegia, Benito Lertxundi. Ez, zaharragoa. Mikel Laboa. Asko zaharragoa, antzinakoa, Mirri. Urretxun jaioa. Bai, Txiribiton, kitarra zartxo bat det, Gernikako arbola. Gernikan da gola, gitarra zartxo batekin. Beraz, agure gizara joa, eskale bat izango du, seguro. Aski da! Mirri! Iparragirrez ari gara, Mirri. Iparragirrez, Jose Mari Iparragirre. Urretxuko bardoa, bere gitarrarekin mundu osoa korritu zuen euskal kantari eta olerkaria. Abizkide propioa, euskal lehenengo trotamundosa, alegia. Txiribiton, luntxa sari banaketaren ondoren izango da. Tira, orain, Mirri eta Txiribiton, orain diskurtsoak ensaiatuko ditugu. Ikusle agurgarriok, epaimaikide errespetagarriak. Aldez aurretik, mila esker zuen gogoan izan gaituzuelako. Guretzat, Iparragirre sari honek xarma berezia dauka. Badira jada, 34 urte, astiro, poliki, pixkat... Oh, Txiribiton! Txirri, nire txanda. Oso eskasa prestatutako diskurtsoa. Tira, bat-batekoa egingo dut,
Txirri, txiribiton, da birriren kuadrilla. Ona etorri gara, sari baten bila. Aspertzen, ari naizta, goazen hemendik ja. Ta sari horren ordez, eman txutxe pila. Orain txiribitonen txanda. Ez, txiribiton, ez. Tira. Diskurtsuak alde batera utziko ditugu, eta orain agurrak ensaiatuko ditugu. Agurrak! Ez diago ensaiatu behar, ergizaki guk agurra iten. Agur, agur, agur. Mirrita txiribiton! Zatozte ona. Agurrak behar bezala prestatuko ditugu. Hementxe jende aurrean, zuzen jendari begira, eta hirurok batera makurtuko gara. Honelaxe. Mirrita txiribiton, hirurok batera esan dut. Ondo argi eta garbi, hirurok batera. Ea. Aski da! Hau ez da ez protokoloa eta ez ezerre. Hirurok batera esan dut, hirurok batera. Ulertzen duzu Mirrita txiribiton? Ea bada. Txiribiton, puskerron. Mirri eta txiribiton, ara, hobe duztu ez zuek ez ezer egitea. Ni arduratuko naiz guztiaz eta tu ez zuek tira. Jan lasai. Japi! Mirrita txiribiton! Kaixo, adizkide paparroiak! Kakurne hormazaban nauzue, Iparragirrezarietako arduraduna! Aldez aurretik, mila esker, hiru pailazo xume hauen izenean andereño txit agurgarria. Aizu, senyora, nik pentsatu dut, sari honin izena aldatzea. Iparragirre izenaen ordez, Iparramirri izango da. Hobe, horrela, zaria ziztrinagoa izango da. Ale, hor duzu, Iparramirri zaria! Triste nago. Oso triste nago. Oso triste nago. Super triste nago. Aizak Mirri, entzuirak. Zergatik gure bizitzako momenturik bitxienean, zergatik gure karrera zabal eta mankorraren ondoaren duguen momenturik unkigarri eta zoragarrienean, zergatik arraioa gogo iban, Mirri! Kopena ibamolio argi zegok, gu hiru garelako,
Eta hor, sari triste bakar bat besterik ez zago? Lasai, neu kanponduko dut arazoa. Listo! Zatitxo hau txerrirentzat! Bestea, mirrirentzat! Eta azkena, ziribitarentzat! Triste gaude! Hauek beti purruztaka! Baina, zer gertatzen da orain? Zer? Zer gertatzen da? Kopelaz, lehen behintzat sari bakarra genuen, baina sari bat, orain 3 pusketa sistrin. Ondo da, majo. Sari bana emango dizuegu. Baina oso sari partikularra. Orain, sari bana daukazue. Bai, eta gozatu, lotxari gabe gozatu, eta honekin. Gero arte. Azkenean sari bana dugun, Mirri. Txiribiton, niretzat, iparra txirri saria. Bada niretzat noski, iparra mirri saria! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Pello buru solia data eltxoek eltzen diote, ama betik janda bilantzitxanoa arlote. Txiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.